Beethoven en su tinta. Mila zazpireun eta 70 abenduaren 16an, Alemanian dagoen Bonen hiriko etxapal batean, Ludwig van Beethoven maisu handia jaiotzen ari da gau ekaiztsu batean. Txikitatik musikarako zuen erraztasuna oso nabaria zen eta bere aitak Mozart bezalako ume prodigio bihurtu nahi zuen. Horregatik, pianoa jotzera behartzen zuen. Oso zailak ziren piezak buruz ikasi behar zituen eta hori lortu arte gelatxo batean giltzaperatzen zuen. Hamabost urte zituela, bere zorte aldatu zitzaion eta momentu horretan zuen pianoko irakasleak goi burgesiako egongeletan jotzeko eraman zuen. Hauetako bilera batean Mozart zegoen eta entzun zionean hor zeuden guztiei isiltzeko eskatu zien. Beethoven entzun! Noizbait munduak berari buruz hitz egingo duelako. Mozartek arrazoi osoa zuen. 25 urte zituenean, Beethovenek bere lehenengo kontzertua eskaini zuen Bienan publikoaren aurrean. Izan zuen arrakasta hain handia izan zen, garai hartako hiririk inportanteenetako aretoak, Praga, Budapest eta Berlin publikoz betetzen hasi zirela. Beethoven ospe handiko konpositore bihurtu zen, eta diru asko irabazten hasi zen. Tamalez, bere ospearen gailurrean, musikari batentzat okerren izan daiteken gaixotasun batean erori egin zen, gortasuna. Triste eta etxita zegoen bizitzeari utzi nahi ziola. Bere testamentuan hauxe idatzi zuen. Musikari handia izateko eskaini dut nire bizitza. Nola lortuko dut orain, ez badute zer entzuten. Etxita eta dirurik gabe atzerrian lan bat onartu zuen, baina Bienako printzeek ez zioten utzi alde egiten eta urtean 4.000 florinak emateko konpromisua hartu zuten. Garai hartako diru pila bat zen.
Urte horietan, bere 5. sinfonia konposatu zuen. Egun, gizakiaren handitasunaren ikurra da. Denek maitatzen eta miresten zuten musikaria zen. Ondoren, 9. sinfonia sortu zuen, musika historiaren obrarik gorenetako bat dena. Estrenaldiaren eguna, ahaztu ezina da. Kontzertuaren bukaeran, orkestrako musikariak unkituak negar egiten hasi ziren eta publikoak txaloz lehertu zuen. Beethoven, zeharo gorra eta publikoari bizkarra emanda zegoenez, etzen ezertaz jabetu. Abeslari batek hartu zuen eta buelta eman zion. Beethoven, zeharo unkituta eta begiak malkoz betetak pentsatu zuen. Nire bizitzako misioa bete egin dut. Handitasuna. Orain, bakean mundu hau utzi dezaket. Gaur egun, haren musikalanak entzuten ditugunean, Beethoven gurekin dago. Eta bere alaitasunaren odak gogoratzen digu, noizbait, gizaki orok anai arrebak izango garela. Alle